Golpez kolpe antenatik editorialaren tartea duzue hause, eta hasteko eta behin hause gogorarazi nahi genizueke. Gaur, asteartea eta amairu. Bai, mahaitik erortzeko moduko aktualitatea dugu eta izue lerreburuei errepaso azkar bat egitearren Jaurlaritzak azkenean men egin behar izan die sindikatuei eta baita egoiliarrei ere. Adinekoen egoitzen egoera kinka larrian dagoela ezin dugu uka eta 150 topea bakarrik ez, logelak handitzeko ere konpromisoa, baina oraindik ere marka da gero kontu hauei buruz hitz egiten aritzea, besteak beste aurrekontua handiago bat aurre ikusten den une edo garai hauetan. Bien bitartean erorien haranean, argazki gehiago, forenseak lanean, baina galdera nagusia hausia izango ote da. Faxisten biktimak atzeko atetik aterako dituzte, ala ate nagusitik. Eta bien bitartean, aizue, gauza garrantzitsuak, Donostian, Badian, jate batek ondoa jo, gasoila isuri, eta udatiarrak eta turistak bainuri gabe geratu dira. Gauza da, halakoetan nork hartzen duen bere gain ardura. Edo nolare, gaur analizirako tartere izango dugu, Ane Lindane, Nafarroan oinez, Nafarroan barrena, eta zeri buruz galdetuko diogu, udatiarrak diren makrofestivalei buruz, noski baietz. Zer pitxin? Zu zer deritzozu makor jaialdiei buruz? Aztetxu? Pitxin? Ez dakitzein dan beri deia, baina uste dut ere ez dagoela makro jaialdien alde. Ez guztiz behintzat.